Epa Joseba da ikusten zauzionok, hemen gauze traza holan, Fausto Auzue jurreta, da sato zietanok ikustera ze tomati edeko guzen. Ni jasotzatik 30 urteraino nire gurasoka zeiten daben lan hemen. Biltzen gainen azokatara, da hoin nau alabarekin. Bera dabil lanien, da banik aldautena lagundu itxotzat. Nik tomateak azlan egiten dut, da nahi dut heldu, gure amak eta amamak lan egiten zabi modure. Albadan biodinamikoa. Biodinamikoa da funciona con las fases lunares eta da animaliak etxekoak. Animalietatik abonua atera. Gero, landara danak eta hazidanak neko atara dotez etxean. Variedadeak 25 edo lan. Italia, Fiorentini, honek die Campanilla beste variedade bat, Alemaniako variedadea, Amarillo de Canarias, hemengoak Aretzabaleta, Loidi, gero Feo de Tudela, negutegi bari, plastikori gabe, da me encanta. Alegintzen az beti epokan. Noz hilgoran, hilberan, deti. Goruz doan landarak landatzen die hilgoran. Tomatea eta berutzu doazen landarak, kipula, patata, honedanak hilberan. Bekio hemen deko zue indigo variedade adibidez, hone txikiape oso onak die, oso azukera gutxi deki honek. Hau da tomate pera beste variedade bat bebai. Okelatsua da eta hau oso gozoa bebai. Hau da tijereia oso gozoa bebai, oso dultzea. Ikusten dozuenez, jakik ez dozu topatuko hemen. Hau da Toskanako variedade bat, Postoluto Fiorentini bebai, oso gozoa. Eurek erabiltzen dabe asko pizari eta botateko bebai. Hau tomate azul, tomate baltza, black, mundiala entsalada. Hau tomate adibidez da Poloniako variedade bat, hori oso okelatzua bebai eta gozoa bebai. Aurtengo usta ona da, baina humedade asko eukideu eta lagun asko ikusten dotez auzoan daia kentzen tomatea. Da antioxidante, gero kolesterolantzako be oso ona da, odolantzako be oso ona, janaria edo sukaldean, baina estetika moduan bebai, oso ona da, esfoliante oso ona, aknearentzako oso ona, ulearentzako be oso ona da, tomate asumoak egin eta gero ulean bota, oso ona bebai. Tomateak aznabile esan da esan tomateak, baina jakin baratzean be lan egiten dutela hortuan, da lekak, dekotez 5 variedade, gero dekot gindillak, pipertxorizedua, asak, azelgak. Egiten dugu tomateak gero tarruetan ipini, etxerakoa, urte guztireko. Batzuk erabiltzen dabe, hau, enbotatzeko tomatea, ez. Guk erabiltzen dugu variedade danak. Kipula, berakatza bota, gatza, eta oliba olia bota, da irakin, da biguntzen azten danien pasadoretik pasatzen dugu. Batzuk azukera botaten dutzi guk ez, azidezak entzeko ez. Automatea kalekoa da, eguzkian egonikoa eta oso dultzea. Gero, enbotatu, hau adibidez jain jedau, da gero ipiniken dugu ure irakiken, gero, oneri ekin jako buelta emon, da ikusten bada behien, ziku dauela, jazta. Joseba jakin hemendeko zuela, tomaterik mundialena Bizkaian kalekoak, negutegi barik. Eta nahi badozuen probatu edo dastatu, zapatuetan Bilbon. Ondo ibili. Bale, venga agur, beste batera arte, ondo ibili.